Datorren astean ikasle greba feministara goaz. Asteak daramatzagu asambleak antolatzen, eskuorriak banatzen eta kartelak ipintzen. Feminismo iraultzailea eta antifaxismoaren beharra zabaltzeko. Baina zergatik bultzatzen ari gara deialdi hau? Genero eta klase zapalkuntza paratzen jarraitzen dugu. Indarkeria matxista, diskriminazioa, arrazakeria, LGTBI-fobia eta prostituzioa, zaintzaren negozioa, prekaritatea besteak beste. 2026 urtea da eta ez daukagu ez da heziketa sexual inklusiboaren irakasgaia. Hau da, sistema kapitalista eskaintzen diguna. Feminista iraultzaileok greba orokor feministen lekukoa hartu dugu. Martxoaren 8an mobilizazio feministetan parte hartzera deitzen dugu. Aldi berean greba feminista egitea beharrezkoa dela aldarrikatzen dugu. Emakume langileok eta neska gazteok beste langileekin batera kalera ateratzea eta horrela lantokiak eta ikasgelak utzik uztea. Horrela kapitalistei min egiten zaie, non? Diruan eta etekinetan. Eskuin muturraren gorakadaren ondorioz ez dago denbora galtzerik. Horregatik antolatu zaitez eta batu ikasle sindikatura eta emakume aske eta borrokalarietara.